Opa denoi diprodizketan eta gaurkoan sekzio berri bat irikiko ez nire kanalean. Eta ez dakit oraindik nola jarriko joten izena, hori pentsatu berdet, baino izango da free to play buruzko zea bat. Serie bat, hau da free to play dauden jolasak ekarriko eskitzu eta hemen. Free to play ez bakizu zer dan da debalde diren jolasak. Akaso pagatu ezkero jolasean abantaia bat o alako saltoat egiten dezu, baina berez debalde lase asko eta arki asko ibilile ezketzuna. Eta gaurkoan dakarki zuetena War Thunder da, akaso zuetako asko gezautuko zute. Gerrako jolas bada, baina ez da guain Battlefield eta bezala gehiena infanteria, hau behikulotan da. Eta bi atal ditu War Thunderrek, bat da tankeekin, eta bestea da abioiekin. Eta gaurkoan hegazkinekin egingoet, hau txikoet tutoriala egin dauket eta. Eta hegazkinen egingoet gaur, urrungo batean tankena oraindik tankeken enaiz ibili, beraz piskatibilita ikasten duanean erakutziko dizuet. Bueno, hainbat nazio daude, estatu batuak, Betzez eta Alemania nazia izango dela, bai, Sovietar batasuna, Ingalaterra eta Japonia. Ni Sovietar batasuna hartu dut, eta diruak inda bezala funtzionatzen barruan, investigatuta behar dituzu gauzak hegazkinentzat, mejorak, motorra, bombak eramateko, behira bomba damara mazkionai. Eta nik momentuz dauzkat, bostez berkatu, lau hegazkin hauek, hau da, kaza biplano bat, bigarren hau da, baita, antzeko ematen du, baina ez da berdina. Hirugarren hau da, txuria, eta laugarrena eta segurunik onena hau da, hegazkineko onena daukadana hau da. 50.000 berdet, zea nahikoa nuke, leonez o da amengo dirua, beste hegazkin bat izatea. Eta ikusiko zute ez, batai arkade bat emangot, eta azalduko izut pixkan nola funtzionatzen duen. Hemen Xbox komandoak nahi ibiliko naiz, objetiboak, destruir los vehículos de tierra, bale. Lurreko behikuloa txikitu bertugu. Eta arerioak ere ibiliko dira. Hortaz, misioa azten da, partida. Arbeiratzen dut ez bale, nahiko hasi berria da. Hortaz, aukeratzen dizu lau abio. Partida honetan lau hegazkin hau dauzkatzu. Eta lau hegazkin hauekin, akatzen bazaituzte, gertatuko dana, hegazkin hori ja ezin dezu ibili. Hau da, lau bizitza bezala dauzkat. Hortaz, lehenengo hasiko naiz hegazkin honekin. Eta honek ustet, bombak zituela, beraz aprobetxatukoet. Bai, bomba dauzka, aprobetxatukoet behikulonen bat zeteko. Apurtzeko. Ikusten zuten ez grafikamente oso ondo dagoen jolasa da. Neko ondo irutu zait, kontrola ez da zuzen eta zea. Dardarrazko hauka, berdan bezala. Perdidan sartu itentzea. Itxoen bomba bota berdet eta. Bale, bomba botat eta txikitu dut. Unitate bat. Buelta hartukoet. Bueno, ikusten ezaten nahi zena. Azkarre ematen mazu itzulia zeiten da. Bomba botaet. Arra apurtzen duan. Bai, apurtuta. Gora, guazen gora. Idutze zait gehiagia naizela sartzen behaien. Ja, atzeti daukat bat. Bira, disparatzen nahi zaitzipoa daukatatzean. Beste bat apurtuta.
Objektibak apurtu behar dira, hobeda kasu honetan hegazkin aurkariak apurtzea baino. Xa bueltak ebiliko naiz. Ebili aldea atetera bestera. Tengo naizena da, gure jendea daun tokira jun. Hartara aber laguntzen didaten. Nire taldekideak. Abio jauleste daukat aportuta. Vale. Bat bi hiru lau nituen atzetik. Baina, bueno, ni nire objektiboa egin dut. Punto, honek, bomba balda ditu. Ez dauka bombarik. Beraz, honekin, utziko eta amaierarako hegazkin hau. Vale. Barroko bizta hau dago. Baina, gehienak kanpotik gustatzen zait orain zuek ikusteko beto da. Pero hau hona amaieran daude hegazkin klase asko. Horren bombardero bat ekartzezu, pare bat kazak eskoltatzen dute, eta hor kriston bomba pila botatzen ditu eta objektio mordoa txikitzen ditu, ez? Launduko diet horrei. Hor ikusten zuten hegazkinen aurreko puntua da, nora disparatu behar dutan impactatzeko. Kasi talka egin dut. Txikituta. Betean harrapatu diate. Apurtu diate, abioi, hegazkine. Uste badagola saltatzea parakedasean, baino enez gogoratzen nola da. Bale, bombako hartukoet. Aber estatistiketan, baina ez. Irabazten ari gera momentu zorgoian barra ikusten dezuten bezala. Baina ez dugu txoratu behar eta zea. Objektiboa alde batera utzi behar. Abiaura makatzen dut. Bale. Ikusi zutenez, hori nire atzetik zatorren. Nerea biplanoa da eta berea hegazkin planoa karrekoa. Egaltzea planoa karrekoa da. Hor diferentzia handia dago. Kazarra atzean daukat. Norbait. Bale. Eta horiek daukate ustetzea. Zea hobeagoa. Estabilitate asko hobeagoa. Bi plano hauek baina. Bi planoa noiz uste ditudan eta ja saltzez eskiten hegazkin horiek. Bale, eta hau da nire hegazkinik onena. Eta hain apuntatzekoa gustatzen zait. Baina nola bombak dituan ez honekin. Lau bomba gainera. Eira, galdu egin dugu. Akaso hegazkin hau hiliberren nuen hirugarrena. Karo, ez dezu jakinen noiz. Bueno. Arre maitzak. Menos veloz. Puntuak ematizkit. Estatistikak.
Hiru aldiz sakatu naute, bai. Baina lurreko behikuloak 4 txikitu ditut. Eta beraiek... Eta behain objetiboa zeurun zen... ez. Bai, beraien are bazen berdina, gure agapurtzea. Behaiek hori hobeto indute eta irabazute. Bueno, partida hegazkinik ez dut apurtu, baina, bueno. Jarraituko deu, eta... bai, bazen garaia. Zengo deu, hau. Boston da 76, abiaura. Hegazkina hobiagoa da, ez? Eta jaka. Ahora indiko behagoa. Baina horretarako zeberen dituen. Ez da sarroiatzen ari da. Hala bende eman diot. Denborarekin zetardatzen du. Bai. Armamentu guztia erosi honentzat. Nahi bombak. Dauzkaila da. Hone bombak eman ditzake? Bai. Jarrita. Bomba nahi dut. Beti zaten duzu aukera bombak botatzeko. Eta hartzen dut, desarraiatzen teknologia hori. Vale. Hemen. Vale, bombak jarri ditut. Eta hau guztia egin daukat. Eta behiratu behar dut. Bale, investigatzen ari naiz. Hau. Bale, 112 puntu dauzkat, 5,000 behar dira. Ez dakiana zenbat irazten dien partida bakoitzeko. Txera. Hero, hau 5,000 da. Hau da, 4,000, ez, 4,000 puntu dira. Hau bombardea zaila bat izango zeuruni, ez? Bai, bombardero medio. Hau izango da bombardatzaia. Bai, ligero. Pero arazoa da, igual, hauetakoa 4,000 hobetu zaitela eitea. Hau, 576, 467. Hau hobiagoa da. Hau jarriko desarroiatzen. Hau jarriko desarroiatzen. Convertir. Diru hauek bihurtu lizket esperientzian. Eta hartara lortuko nituzke 3,915, ez? Aparatuko dugu. Bai. Iaia sort egin da daukagu. Falta dira, 85, bai. Beste partidatxoa botakoet. Botako dugu. Eta ber, lortzen dugun hegazkin hori. Ze, ja pentsatzen dut planoak karrekoak askoz estableagoak izango direla haue baino. Eta batipa lurrera erasoen behar den zunean. Estabilitate hori asko nabaritzen da.
Stabilitate falta hori, ez, momentuz, nik ez deprobatuta. Espero eta eukitzea. Aurkitzen duen partidaren bat. Ja, beno, edo zeinek egin dezake, deskargatu jolasa, Steamen dago, jolasa. Hazik Steamenetik deskargatu dezakezute, free to playa, debalde. Eta nahi bat zute, sartu eta agregatu lagun bezala, ez dakit nundik agaratzen, bai, amendik. Honea etortzen zeate, izten den hau. Bain bit friend emateozu. Búsqueda jugador, eta bilatzen duzu, Deprodia Euskal Herria, nire kasuan. Eta punto. Inbitatu eta ibiliko bea partida batzutan. Eta berra aurkitzen duen partidan bat. Oain zeuren ez hasiko naiz hegazkin honenakin. Bale, hegazkin honenakin hasiko da. Eta jungo naiz. Bale, bombardeatu da basea eta nola hegazkinaken apurtzeare objektiboa den, jendea hortan entretenituko da zeurunez. Eta ni jungo naiz lau bombak soltatzea lurreko objektiboan. Kainoi bat denez, kainoia, zona hau horrelako zeba denez, zaiatuko naiz juten alden beherenetik. Hor objektiboa daude, horren. Vale. Ze behetik harta zaiago da ikustea. Zu. Txarrena, hegazkin hauka dela txuri-txuri-txuria eta kamuflaje aldetik geskinoa da. Bueno. Potentzia maksimoa manda motorrari albezain laster iristeko. Altura pixket hartukoet. Antiaereoa dea horiek, inteligentzia artifiziala da hori. Vale. Bomba soltatuta. Hori apurtzea jongo naiz. Hemen datoz. Ikusten bat zute, zeiti de. Automobilak apartatu egiten dira. Bango naizena da, objektibo fijoak egitea. Bera, ze dardarra. Bala, artilleria dago. Zenba bomba dauzkat, bat ere ez dago, ederki. Bale. Impacto dude. Horre impactatu dut. A ver. Potentzia jetxe orain. Bale, apurtuet. Zaiatuko naiz automobil hauek apurtzen. Handik etorrita. Jetxi potentzia, bira hartu. Horren potentzia igo. Bizta hau ez da txarra,
Pixka trampa egitea da, baina, bueno. Uix, gertu ibili naiz. Impactatuta. Gora. Dale. Munizioa gastatu dut, karga horea, eta ben kargatu arte zaion bernaiz. Han ustet basea dagoela, aurkariarena. Baina objektibo hauen nahi abitut egin. Urtuta bat. Ondo aigea. Beste bat. Bien. Irabazten ari gat askoatik, Oso ondo ari gera, lurreko objektiboak apurtzen. Eta gaina ona ez da torri inor, beraitatik inor. Igo ingo naiz, berekin talka ziteko. Vale, laguntza eman dit. Behiratuko eta hemen inguruan badagon beste autorik edo ahaztu zaitena. Ez ematen du. Hale, guazen. Zego daukadan ego bakarra dukena, porque hemen bi egoak bizioa asko kentzen dizute. Ego bakar duen egazkinak normalean gutxiago molestatzen dute. Mea guazen horrea, Mega Manuel horriak atzera. Ikusi zute. G gehiagi. Kakazarra metraiorean munizioa gastatu zait. G gehiagi eukitzen dituzunean. Hori gertatzen da. Zora behatzen azte zehala. Vale. Apurtuta dago. Hemen egazkin bat dago, aurkariana, mapatik ustedek. Ayrton Senator hor. Arbere atzen jartzen naizen. Bai, txoera bera. Ematen du erreza ala, baina ez da bat ere erreza. Bati bat dardarra bi egiten azten danean. Gerturatzen ari naiz da. Odiot. Vale, irabazi dugu partida. Eta gazkin bat, Ez naudu akatu, inoiz.
Hora ikusiko dugu. Ondo amaitu du. Goian, niko goian. Ikuste zute premioa, 250 investigazioko eman digute, pentsatzet hegazkina, bai, investigatu dugu. Así que ja badaukagu hegazkin hau. Eta baina jarrikoet urrengo guztira eman dizkibe, dakit, 1628 investigazioko puntu. Ederki. Bai, erosingoet. Investigazio berria ze hegazkin jarriko dugu. Akaso, zer da? Gaza bat, bombardeatzaile bat hartukoet. Dauzkau, 1553 puntu. Beraz. Ze komeni letzateke baina investigatzea. Hauze, jak bata. Zita gehun eukan bat. Eta hauek ez dakit nun irazten dien. Bale. Hauekin. Eta idu hauzkat. Horrelako gehiago berditut. Águilas doradas. Oie jolaztuta ustet irazten diela. Engo duan hegazkin egutako bat. Cambiar avión, bai. Beno, barkatu mozketati, baina ez da izatik ertentzei jolazetik aktualizatzeko ez dakize teksturak HDen edo horrelako zerbait. Eta ezin izan dut, arten nintzait, grabazioare gelditu nintzait. Eta, bueno, amentxe gauden, hegazkina ikusten. Ederra, hegazkina. Eta, bueno, aber ikusikoet modifikazioak, zin dauden. Zau, bale. Bale, investigatzen nahi dira. Haure bai. Ez. Bai, haur nahiago dut. Ez. Hau nahet, desarrollatzen jartzea. Eta jungo, hegazkin honetan, gauza guztiak. Ala, desarrollatzen, personalización, a ver. Horrela, bai. Kamuflaje invierno hau lurra da ontokitako. Baina nahiago eta hau. Ze lurretan inoiz ez dut jolaztu. Hau, bestela alde harra da. Polita da, Rematxeak eta. Eta beno, hau izan da guztia. Bideo gehiago igoko izkitzutet. Baita beste jolaz batzuna, free to play adina, Bueno, espero zuen guztoko izan daila, komentatu behar. Guztu zaizue jolaz eskargatu eta agregatu, eta bota ditugu partida batzuk. Eta beno, besterik gabe, ale, aio.